egunon, etorri ziraten guztiei eta ordenadorearen beste aldetik jarraitzen dugu zuenari. Bueno, jakin eta elkar argitaletxeren artean argitaratzen dugun Eskafandra bildumaren 8. liburu aurkeztera etorri dira, feminismo zuriaren aurka. Eta nirekin mailean daude, Jakineko Lorea Agirre eta liburuaren itzultzailea Amaia Apalauza. Bueno, zer esan, berak ekarri du, itzultzaileak ekarri du Rafia Zakariaren liburu hau euskerara, eta esan 2021 urtean argitaratu zela berez jatorrizko versioa, beraz berria dela esan daiteke, eta desde luego seguramente gaurkotasunik ez du galdu. Eta, argitalpen honen arrazoia eta helburua aurreko liburuen bera da, ez? Pentsamendu feministaren inguruan sortu diren liburu esanguratsuenetako batzuk itzultzen jarraitzea. Liburuaren amaieran aurkituko dituzue honen aurretik itzulitako beste 7 liburuak, hau esan bezala 8. da, eta ikusiko dezuer, liburuen artean dagoen aniztasuna eta feminismoara heltzeko ze ikuspuntu desberdin eta ze erpin ezberdinetatik egin duen lan Eskafandrak. Esan bezala, feminismoari leku ezberdin batetik heltzen dio liburu bakoitzak, eta kasu honetan, ez dakit, leku desorosoa ez da, baina guretzat leku berri bat bada, erpin horretik feminismoaz hitz egitera. Ertzetik esango nuke, eta egiten duena da feminismo zuri hegemonikoa astindu. Eta nolabait ere zalantzan jarri eta gure pentsamendua baita ere. Rafia Zakaria Pakistanen jaio zen, gaur egun 46 urte ditu, abokatua, kazetaria eta idazlea da, eta gaur egun Estatu Batuetan bizi da. Feminismo zuri azaltzeak eta arrazoitzeak eman dezake gauza erreza, ez? Erreza, begiratu batean, noski azalaren koloreari bakarrik erreparatzen badiogu, baina hori baino konplexuagoa da gaia, ez? Feminista zuria izateko ez dago zuria izan beharrik, ikasi dugu liburu honetan. Guztiz posible da zuria eta feminista izanik, feminista zuria ez izatea. Ez da hitz jolas bat, baizik eta hor azpien mami handia dago, eta saiatuko gara pixka bat mailan azaltzen. Dena den, egileak berak esaldi batean definitzen du feminista zuria. Feminista zuria zuritasunaren eta haiekin loturiko arraza privilegioaren orain arteko eta oraingo rola onartzen ez duen feminista da. Nolabait ere, liburu feminismoaren barneko zuritasunaren kritika da. Zuritasuna sistema gisa ulertuta. Sakonduko dugu gehiago, Amaiarekin eta Lorearekin liburuan, eta, Amaiari buruz esan, ibilbide oparoa duela itzulpen nintzen, eta ikerketan baita ere, itzultzailea da, eta hizkuntzalaria, eta euskaltzain urgazlea baita ere. Bere liburuen zerrenda luze horretan, azkenengo 2etara jo dut, bere fikziozko 2 lanak, itzulpen lanak gogoratuz. Ursulak Leginen oian hitzen mundua, eta Irene Pujadasen puskak. Eta, momentuz, Amaiari emango diot hitza, eta ondoren Loreari. Eskerrik asko, Entxine, egunan, eskerrik asko zertagatik. Hasi aurretik, eskerrak emaneko dituzke, lehenbizi elkarri eta Jakine, eta, bereziki Lorea Agirreri, gehien bat berarekin aritu naizelako tratuan. Egia zen eskertzekoa da Eskafandra bilduma bera existitzea. Zorionez gero eta testu feminista gehiago irakurri ditzakegu euskaraz, eta hori parte handi batean lako bildumei esker gertatzen da, Jakinek eta beste argitaletxe batzuk egiten duten ahalegin horri esker. Hori, Eskafandra bilduman nabarmenduko nuke, nazioartean pilpilean diren gaiak euskaraz irakurtzeko aukera ematen digulako, eta ez irakurri bakarrik, baizik eta irakurketa horretatik abiatuta eztabaidatzeko, mahai gainean jartzeko eta gurera ekartzeko, ez? Gero eskerrak eman nahi dizkiot Ane Garziari ere, berak oso ongi ezagutzen du liburua, eta berak irakurri zuen ere itzulpena, goiti bera, eta oso eskertua nago, egin zizkidan ohar eta zenketa guztiengatik.
Rafia Zakarian txinek aurkeztu du, ez dut, uste dut, esan beharrekoa esan da dagoela. Liburuari buruz, feminismo zuriaren aurka, izenburua bera nahiko iradokitzailea da, kritika bada, berak ere ala azaltzen du hitz aurrean, berak kritika bat egin nahi duela, eta zuzen ere feminismo zuria kritikatzen du. Antxinek pista batzuk eman dizkigu, feminismo zuria zer den, eta, hasieratik berak garbi uzten du, ez dela nahita ez, azalaren kolorearekin lotako kontzeptu bat, ez da, azal zuriko emakumei dagokien feminismoa, edo ez hori bakarrik, ez? Berak feminismo zuria aipatzen duenan, ez dio referentzia egiten arraza identitate horri, ez da ezaugarri biologiko batez, baizik eta zuritasunari eta zuritasunak ematen dituen botere eta privilegio batzuei buruz, ez? Azken batean zuritasuna ardatzuen feminismoa izango litzateke feminismo zuria, eta jakina horrek dakar zuriak ez direnak, edo feminismo zuri horri heltzen ez zioten emakumeak, nola ere baztertzea edo alboratzea, alde batera ustea, ez aintzat hartzea edo ez ahotsik ematea. Askotan aintzat hartzen dira, babestu egiten dira, eta Rafia Zakariak askotan aipatzen duen ideia bada salbatzaile zuriaren paper hori, ez? Hor nolabait ere hierarkia batzuk sortzen dira, diskurtsoen artean, emakumeen artean, emakumeen sufrimenduen artean, indarkerien artean, hierarkia, Rafia Zakariaren arabera, faltsu batzuk, nolabait ere batzuk besteen, maila desberdinetan kokatzeko, Eta horrean, feminista zuriak hartzen du nolabait ere salbatzailearen papera, eta feminista zuriari dagokio ekialdeko emakume gaixoak, beren gizarte zital, horietan beren senar zitalen indarkeria jasaten duten, hau ironia zen nahi, indarkeria horietatik guztietatik salbatzeko, ez horri buruz hitz egiteko eta konponbideak emateko ardura hori bere gain hartzen du feminista zuria. Orduan Rafia Zakariak esaten du horrek buelta eman beharra dagoela, zuriak ez diren emakumeak ere subjektu politikotzat hartu behar direla, feminismoa izatez mugimendu politiko bada, eta berak esaten du nolabait ere politikotasun hori galdu egin duela eta berriz itzuli behar dugula feminismo politikoa egitera. Eta hori ala izan da, zuriak ez diren emakumei ezin zaie ukatu subjektu politiko izateko eskubidea. Ahotsa eman behar zaie, hitz egin dezatela haiek, beren egoerari buruz, beren sufritzen duten indarkeria buruz, eta osatu dezatela haiek beren diskurtsoa. Eta elkarren osagarri izan barrute diskurtso guztiek. Berak alde horretatik feminismo intersekzionala aldarrikatzen du, eta esaten du feminismo zuria gaur egun galdu duela pixka bat intersekzionalitatearen ideia hori, konponbideak goitik bera proposatzen direla, bada kontzeptu bat, liburuan zer aipatzen dena, feminismo iragazkorra, konponbideak goitik proposatzen dira, eta tantaka edo bera beko mailetara iragazten dira. Orduan, berak hori ez duen hartzen, eta berak esaten du feminismoak intersekzionala izan behar duela, emakume guztiak kontuan hartu behar dituela, sufrimendu guztiak, ardatz guztiak kontuan hartu behar dituela, bai genero, bai arraza, bai klasea, Eta, Rafia Zakarian esaten du, feminismo zuria oso txertatu dagoela gaur egungo gizartean, edabideetan, hainbat mailatan, edabideetan, sistema kapitalistan bertan, gerra testuinguruetan, mendebaldeko gizarteetan noski, estatu batuetan, Europan, baina ekialdeko gizarteetara ere hedatu da. Horregatik lehen Antxineanek esaten zuena, feminista zuria izateko ez da beharrezkoa azalez zuria izatea. Azalez zuriak ez direnak ere izan daitezke, praktikatu dezakete feminismo zuria. Kapitalismoaren eta neoliberalismoaren eskutik balio suposizio eredu batzuk nagusitu dira,
bueno, bereziki esan duen bezala mendebaldeko gizartetan, baina bueno, fenomeno orokor bada, eta feminismo zuriak bere egiten ditu balio eta eredu hori guztiak, ez? Eta orduan, bueno, eredu horretara egokitzen ez dena, nolabait ere diskurtso horretatik kanpo gelditzen da, Zakariak zalantzan jartzen du begirada hori, eta horretarako hainbat adibide ematen ditu, liburuan zehar. Bueno, ezin ditut denak aipatu, baina aipagarrinetako bat, Teresa handia eman duena, sekuro feminismoaren ideia da. Afganistango gerra izpidera ekarrita, terrorismoaren aurkako gerra izendatu zen gerra hura, Zakariak esaten du, lehen gerra feminista izan zela, kako txartean, noski, emakume zuriei nolabaiteko botere bat eman zitzaien, ikusgaitasun bat eman zitzenen, parte hartze bat gerra hartan, aurreko gerratan ez bezala, beti gerra gizonen kontua izan da, Eta nola egin zuten hori? Nolabait emakume zuriei esleitu zitzaien Afganistango emakume gaixoak, Talibanen erregimen zital hori sufritzen zuten emakume haiek salbatzeko eta babesteko zeregina, Orduan, nolabait ere hori baliatu zen gerra bera justifikatzeko, Estatu Batuetan hainbat erakunde eta talde feministak gerra bera babestu zuten, hori nolabait ere aitzakia gisa baliatuta, Eske emakumeak salbatzera goaz, Orduan, trampa ikusten du Rafia Zakariak, esaten du, azkenean Afganistango gerra babestea, azkenean da gizonek bultzaturiko egitura kapitalista, patriarkal, zapaltzaile bat babestea, Orduan, ezin da erabili feminismoa edo emakumeak salbatzeko mantra hori, ezin da erabili berez feminismoarekin bat ez datorren kontzeptu bat, gerra bera babesteko. Feminismo zuriaren beste ispilu bat, Zakariaren arabera, sexu ahalduntzea da, sexu askapena, oso prozesu garrantzitsua izan zen feminismoaren bilakaera hortan, baina bera kritikatzen du nolabait ere sexu ahalduntze hori bilakatu izana feminismoaren ardatz bakarra. Ematen du helburu bakarra dela sexualki aldunak izatea, emakume. Hori ez dago gaizki noski, baina berak esaten du, oso ongi aztertzen du nola egin den hori, gizarte jakin batzuetan, goi klaseko emakumeen artean zabaldu den ideologia bat izan liteke, oso lotua dagoena zuzen ere kapitalismoaren eta neoliberalismoaren balio batzuekin, Emakumea ahalduntzea zer da? Botere ekonomikoa izatea, erakargarria izatea, sexualki erakargarria izatea, sexualki oso aktiboa izatea, kontsumitzea, etengabe kontsumitzea, kontsumitzeko askatasuna izatea, hori sinistu arazi digute, dirua daukagu eta edozer gauza kontsumitu dezakegu, beraz guk aukeratzen dugu, autofeminismoaren zera hori. Eta orduan, azkenan, menderakuntza, berak esaten du, menderakuntza patriarkalak sustatu dituen ezaugarri batzuk bereganatu dituela feminismo zuria. Eta horrek jakina zio diskurtso feministari laguntzen, ez dituelako emakume guztiak ezin direlako zaku horretan sartu, Horren harira, alduntzea aipatu dut, lekua egiten dio liburuan kontzeptuaren sorrerari berari, termino horri, empowerment, euskaraz alduntzea esaten duguna, berez termino hori Jitasen izeneko aktivista feminista indiar batek sortu bada, eta naiz oroitzen orain ze urtetan, berren da. Kontua da, termino hori mahai gainean jarri zuenan, emakumeen borroka politikoarekin lotzen zela osotara, eta gaur egun Zakariak esaten du terminoa erabat lausotu egin dela, urardotu egin dela, modan jarri da, emakumeen ahalduntzea, eta esan nahia alde askotatik galdu egin du. Alduntzea gaur egun berak esaten du
gizonek eraikitako eskailera batean gora egitea da, ez? Kontzeptu erabat individualista, ez? Helburuen individualei erreparatzen diena, ez? Emakume arrakastatsua, asko kontsumitzen duena, sexualki erakargarria, aipatu dituan balio horiek, eta berak justu kontrakoa aldarrikatzen du. Bueltatu gaitezen hasiera artera, proiektu kolektiboari indarra eman, eta azken batean, feminismoa izan dadila berriz politikoa, ez? Gero 8 atal ditu liburuak, hitzaurreaz eta hitzatzeaz gain, gero ez dakit aipatu duzunen txine bukaeran irakurle taldeentzako irakurketa gida bat erantsi dugu, hau Estatu Batuetan oso ohikoa den gauza da, ez? Holako liburuetan halako gida bat eranstea, liburuan planteatzen diren hainbat gai eta galderaren ingurukoa, taldean, irakurle taldeetan eta lantzeko. Eta, Loreari emango diola hitza. Egunon. Hasiko naiz aipatzen bi gauzatxo, aipatu ziguna azala, liburuaren azala, Irantzu Pastorren argazki bada, eta, lumineszenteak proiekturako egin zuen Indiara egindako bidaia batean egindako proiektu bada, argazkian ageri den hau Indiako hijra bat da, zer da hijabraz? Hau da, nolabait hirugarren generoko pertsona bat, edo genero disidenteko pertsona bat, non Indiako tradizio kulturalean ohikoa izan den pertsona bat, ez da. Argazkiak berez du indarra, argazkian agertzen den pertsona horrek egiten duen begirada hori uste dute feminismo zuriaren aurka hori islatzen duela, eta besteak beste, Zakariak ere liburuan aipatzen duelako feminismo zuri, ontologia, erregimen horrek beste emakumeak nola begiratzen dituen, edo nola begiratu nahi dituen, eta nola ikusi nahi dituen, menperatu eta nola baite salbatzeko, edo guk, zuriok, feminismo zuriak, ez da beti sinonimoa, baina normala da, askotan ezkontzen dira, nola baite agentziarik ez, edo guri, edo feminismo zuriari ezer irakasteko espalute bezala, ez da nola baite sarri harritzen direla, ez nola baite posible ote hori angertatzea gu gara dakigunok eta argi egiten dugunok bide honetan, ez da. Orduan, bazalarekin oso gustora gaude eta iruditzen zaigu oso ederra geratu dela. Aipatu nahiko nuke baita ere, liburu honek jaso duela Eusko Jaurlaritzako hizkuntza eta hizkuntz politikako sailaren babesa, sailaren barruan badago lerro bat hizkuntza eta genero berdintasunean elkarrekin urratsak emateko lerro bat, eta lerro horren baitako babesa da, beste proiektu batzuak ere badituzte, eta guretzako ideia bera ez, hizkuntza eta genero berdintasunean urratsak emateko lerro hori, interesgarria da, eskafandraren oinarriko ideia delako, ez da, nolabait bilduma bat, Euskal Herriko eta munduko auziak gurera ekartzeko eta geuretik pentsatzeko. Geuretik pentsatzeko, geure kasuan da, hizkuntza eta kultura ez normalizatu, minorizatu, eta herri ukatu baten errealitatetik. Hori zentzu zabalean esan da, baina errealitate hori ahaztu gabe. Hemen lekutua, hemen kokatua. Eta Jaragoik esaten duen bezala, eta feminismo intersekzionalak esaten duen bezala, ideia orokorrak lekuan leku aplikatu. Orduan hori da gure helburua. Saiatuko naiz orduan orain, interpretazio txiki bat egiten, Zakariak zertan laguntzen digun feminismo zuriaren auzia Euskal Herrira ekartzen, ezta? Guk liburu aukeratu dugu, hain zuzen, auzi hau Euskal Herriko feminismoan badagoelako. Mundu mailako feminismoan esango nuke, hau esatea seguru aski zurikeria bada. Mundu maila, mendebaldean seguru eta mendebaldetik kanpo ere bai. Badago auzi hau, ezta? Beste modu batzuetara ere deitze zaio behar bada feminismo dekoloniala eta beste termino batzukin ez dira justu gauza bera, baina elkar
ukitzen dien auziak dira. Orduan da, nolabait, eztabaidara zabaltzeko liburu bat. Hau da, eztabaida beren oinarri batzuk jartzeko liburu bat. Liburua bera kritikatzeko eztabaida bat. Zergatik da importantea gai hau? Nik uste dute gai hau importantea da, ze Euskal Herriko feminismoak eta Euskal Herriko gizarteak. Arrazializazioaren gaian edo kolonitatearen gaian, bestera deituta feminismo zuriaren, erregimenaren gaian, esango duguna, pentsatuko duguna eta egingo dugunak garrantzia handia du, ze gainean gauza askori eutsi beharko dute. Uste dut momentu horretan gaudela, diskurso bat antolatzen edo diskurso bat egiten, hanka sartzen, asmatzen, ez asmatzen, baina horren gainean, hor markatzen dugun oinarri horren gainean, gauza askok hartuko dute, jarriko dira eta eutsi beharko diote gizarte bizikidetzaz ari naiz, ezta? Aniztasunaren kudeaketaz, ze orain aldiz etorkizun imaginatzen dugun Euskal Herria. Horregatik, oinarriak ondo jartzea importantea da, edo behintzat eztabaida errealak ematea, ezta? Eta liburu uste dut hori aberastera datorrela. Bueno, liburuak hori da, ondo esplikatu du Amaiak, ezta, baina egiten du ontologia bat, zer dan feminismo zuria, nola dan erregimen hori, eta nola azken finean den erregimen etnozentriko, mendebaldar, liberal, oso kontzeptu importantea, neoliberal, areago, kolonial eta imperialista baten markoan kokatzen den feminismo bada. Alegia, esango dugu, feminismo zuria da, baina mendebaldeko gure gizarte hon, nolabait alaba da feminismo hori, ez? Hemen esaten dena. Feminismoak, feminismo intersekzionalak, bereziki, beti eukidu bokazioa, nolabait, moderniak jarri zizkigun erro hoien azpian harrapatuak geratu zirenak nolabait erdira ekartzeko eta beste modu batea eraikitzeko. Osea, kritika dekoloniala edo kritika liberalismoari edo etnozentrismoari egiteko bokazioa euki izan du feminismo batek, eta esango nuke Euskal Herriko feminismoak bereziki euki dula. Egia da, ez garela beti iristen. Edo, bueno, hori ere ikasketa prozesu bat dela, eta liburu honek asko erakutsiko digula geure zuritasuna zehazki. Liburuan zehar, bueno, badia oihartzun batzuk, ez? Aipatzen dira gauza diferenteak harilkatzen dihua. Amaiak aipatu du alduntze kontzeptuarena, adibidez, ikaragarri interesgarria, nola aplikatzen den hori eta ze bilakaera izan duen, eta nola gurean ere, bueno, ez gauden horretatik salbo, normala danez, ezta? Emakumea bestetasunaren eraikuntza barin bada, bai? Emakume zuriak ere bestetasuna eraikitzen du, ezta? Eta galdera da, nola eraikitzen du bestetasun hori? Eraikitzen dute du bera eraiki izan duten modu berean, alegia, azkenen prozesu menperatzaile batekin, naiz eta sarritan izan mozorro bat jantzita nolabait berdintasunarena, baina sakonean ez dena, beste modu batean eraiki dezaken bestetasuna. Hori uste dut, geure errealitatera ekarrita, gutxienez bi aplikazio ditula. Gugeuk beste emakume kasu honetan, berak aipatzen ditu bezala, emakume beltzak, emakume asiatikoak, emakume marroiak, horrela izendatzen ditu. Horiek nola ikusten ditugu, aldi berean, euskal feminismoaren barruan eta euskal gizartearen barruan, emakume euskaldunak nola garen ikusiak, baita ere genealogia bat eginez. Zeintzu dien feminismoaren ahots zilegi eta ez zilegiak, ze bizi esperientzia den baleko eta zeintzu ez, batzuek baliagarria dira, beste batzuk ez. Euskal kulturan ez da emakume feministarik egon, ez da emakume berdintasunaren alde borrokatu duen ez da egon, euskara zain izan, euskararen eremuan. Hori seguraski, ari gara dagoeneko, baina horri beste bisita bat egin behar zaio eta esan behar ez dela horrela. Gertatzen da, bizi esperientzia batzuk balio dute, eta beste batzuk ez deus erdia, ez?
Olako oihartzun batzuk ere iristen zaizkigu, ez? Begirada koloniala noski, eta badago hor beste ideia bat, ez da zehazki horrela esaten, baina adibidez ez, Patricia Hill Collins intersekzionalitateen feminista nagusiak edo aipatzen duenean outsider eta insider izatea aldi berean. Hau da, gu emakume zuri Europar gisa nolabait sortzen dugun, eragiten dugun menperakuntza beste emakumeekiko, nolabait sartzen da neurri batean kontraesenean, outsider insider ideia horrekin emakume euskaldun edo hizkuntza minorizatu bateko emakume izanik. Kontutan edukita, Euskal Herrian emakume asko dagoela hizkuntza minorizatuekin, ez euskalduna bakarrik. Baina oso gutxitan ekartzen dau feminismoaren eztabaidara edo intersekzionalitatearen eztabaidara. Eta nolabait eztabaida kokatzeko leku bat uste dute badela hori ez. Besteak beste, hor jokatu beharko dielako etorkizuneko zumeak ondo txertatzea. Hori dia pixka bat irakurketa posible bat, eztabaidara zabaltzen duguna, aipatu bezala, irakurle taldeentzako hor badago galdera sorta bat, gehienak esango nuke, Zakariaren jatorrizko liburuetako edizio batean, ez edizio guztietan, agertzen den halako galdera sorta bada, baina guk ere geurera ekarri ditugu eta sartu ditugu beste galdera batzuk, pixka bat eztabaida honeak hartzeko, ez gure gorputzera eta gure kontraesenetara, baina aldi beren gure alduntzetara baita ere. Eta bukatzeko esango nuke, kontrazalean esaten da, ez, eta pixka bat Zakariaren hitzak, baina ez literalak, eta esaten du, zabaldu nahi dela auzia edo eztabaida, ez da? Nolabait auzia normalizatu, uste dut hau importantea dela baita ere. Denok dakigu eztabaida honek ze karga emozional eta ze min eta nun jartzen gaitun, persona bezala, kolektibo bezala eta mugimendu feministan ere bai, eta hori ikusi dugu eta ikusten ari gara orduan nolabait normalizatu dezagun auzia, hitz egin dezagun lasai, hitz egin dezagun libre, definitu dezagun zer den libre, egin ditzagun markoa jarri dezagun horrela izan dadin, eta berak Zakariak esaten du liburu hau ez da emakume zuriak feminismotik kanporatzeko, evidentea da ez da, baina ez eta arraza desberdintasunaren erruz elkar ulertzea ezinezko dela pentsatzeko, eta uste dut, hau importantea dela, bai, ze batzutan eten ikaragarriak sortzen dira, bi aldetatik. Baizik eta emakume guztien askatasun eta alduntza indartzeko eta feministen artean ere justizia egiteko gai izango den mugimendu feminista bat indartzeko. Bai? Eta bere burua feministatzat jotzen duen emakume horrek aurki dezan lekua feminismoaren barruan, edozein dela arraza, edozein dela klasea, edozein dela nazionalitatea, edozein dela generoa, edozein dela hizkuntza, edozein dela erlijioa. Eta uste dut hau dela pixka bat begirada intersekzionalitatetik Zakariak dakarren gauza on bat. Hau da, feminismo intersekzionalean sakontzen duela, sarritan feminismo intersekzionala ere eror daitekeelako feminismo zuria. Eta hori da pixka bat argiago edo begi aurrean jartzen diguna. Momentu batean liburuan hitz egiten du antidotoe, edo horrelako ez nolabait zer egin genezaken, eta ausartuko naiz esaten, behar bada, eztabaidarako ideia bat. Behar bada feminismo zuriaren antidotoetako bat, gaur eta hemen, euskaratik pasatzen dela. Ez gure azalaren koloretik, behar da horrez, seguraski ez, gure hainbat praktiketatik ere ez, gure hainbat uste eta diskursutatik ez, baina hizkuntzatik eta hizkuntzaren baldintzapenetik, euskararen baldintzapenetik pasatzen dela. Eta hortxutzu. Baina, gauzatxe bat behitu nahi nuke, aurretik esan duzun ideia horrekin lotuta, feminismo zuria hitz egin dugu, noski, hori delako
gai nagusia liburu honetan, ez, horren kritika bat egiten du, baina zuria ez den feminismoaz ere ari da liburua. Adibide pila bat ematen ditu, ez, garbi dago feminismo zuria gailendu dela, ez, hori dela feminismo gailena, eta berak diskurtso horren aurka egin nahi du, baina ez dezagula pentsatu besterik ez dagoenik, ez, berak adibide pila bat ematen ditu, nola landu diren bestelako diskurtso batzuk feminismo zuriaren prisma horretatik pasatu gabe, ez? Orduan ematen ditu Pakistango adibideak, Indiakoak, estatu batuetako emakume beltzen artean egin diren prozesu batzuk. Normalean, egoera jakin batzuetatik abiatuta sortu diren erreakzio batzuetatik sortuak, baina bueno, ez ezagula pentsa ikuspegi bakarra dela feminismo zuriarena, ez? Ematen du feminismo zuriak unibertsalizatzen ditu bere diskurtsoak besterik ez balego bezala, ez? Baina badaude. Eta uste dut horretaz ikasteko ere oso aproposa dela liburua, eta ez dakit, azkenan berak aldarrikatzen duena da, belarria jartzea, ez? Eta, belarri begi alde guztia, ez? Baina ez da zerotik hasi behar hau dena goiti bera eraitsi eta ez, badago, ez? Horren, has gaitezen hitz egiten eta goazen norabide berean, azkenan gauza, iparra bera da, ez? Toki bereran joan nahi dugu, eta horren batzuk alde batera goaz eta beste batzuk bestera, ez? Horren horrek ez dauka zentzurik, eta horren txirikordatu gaitezen, eta indezagun aurrera denok elkarrekin. Eta, uste dut alde horretatik ere ekarpena egiten duela liburua ikasteko eta ikusteko, badirela beste modu batzuk. Azkenean, hierarkien kontua, niri hori asko gustatu zen liburuan, alperri da hierarkiak ezartzea, eta ez dakit, Afganistanen edo Afrikako ezakitze herrialdetan gizonek emakumeen kontra egiten duten indarkeria jakin bat, mutilazio genital adibidez, ez dago hain urruti, aldeko herrialde batean emakumeok jasaten dugun beste indarkeria mota horretatik. Azkenan, tratu txarrak dira berdin Somalian edo berdin hemen Nolaztin. Alperrik ari gara hor, etiketa kultural hori eranzten eskialdeko, eske bizarte horiek, eske kulturalki, berago daude, indarkeria beste balio batzu dituzte, azkenan zonek eta patriarkatuak eraikitako egitura batzuen aurka daude, indarkeria horiek guztiak hori islatzen dutelako.